Kaixo kazetaguneko lagunak, irakurtzea gustatzen zaizu baina begiak negarrez edo nekatuta amaitzen duzu tabletarekin 20 minutuan ondoren? Gaur zure gailua egiteko ia profesionalean bihurtuko dugu. Nola konfiguratu ikusiko dugu zure tableta begietako nekea saihesteko. Liburutegia erabiliko dugu mailegu digitaletarako eta bateragarri bat instalatuko dugu mailegu horiek irakurtzeko. Lehenik tableta konfiguratuko dugu argira zurina saihesteko. Ikusmena nekatzen diguna baita. Pantailaren ezarpenetara joango gara horretarako. Ezarpenak pantaila aukeratik sartuko gara. Behin hemen, hautatu modu iluna edo tonu sepia bat aldatu. Aktibatu irakurtzeko modua edo bistaren babesa. Zure tableta bit aukera baditu, ja hautatu. Aktibatu ez gaitu modua. Irakurtzen duzun bitartean jakinarazpenekin arreta galez dezazun. Distira 1,2 jaitsiko dugu, edo distira automatikoa erabili. Liburutegiko deskargak irakurketa aparekin sinkronizatzeko Adobe kontu bat behar dugu. Webgunean sartu eta kontu bat sortzeko aukera sakatuko dugu. Inpremakia beteko dugu eta posta eta pasaitza ondo gogoratu eta kontatuko ditugu. Aurrerago beharko bai ditugu. Hirugarren prozesuan Pocketbook aplikazioa instalatuko dugu. Liburutegi mailegurako aukerarik onena da. Adobeko DRM-a mailegatutako liburuen biltzarrako digitala bikain kudeatzen baitu. Horretarako, Play Storeen sartu eta Pocketbook Reader bilatuko dugu, eta instalaturi eman. Irekitzean, artxiboetara sartzeko baimenak eskatuko dizkigu. Onartu egingo dugu. Lehenik erregistroa egingo dugu Pocketbooken. Horretarako, profilaren ikonoa sakatuko dugu goikoaldean eta formulariko datuak beteko ditugu. Ondoren, Adobe kontua aplikazioarekin lotu behar da. Aparen barruan, goiko aldean ezkerraldean, 3 barrak sakatuko ditugu doikuntzak egiteko. Hemen, kontuak, kontu guztiak, Adobe DRM aukeratuko dugu. Eta horretik sortu dugun Adoberen idea sartuko dugu. Gortetzea gomendatu dizuedan hori. Orain, liburutegiaren funtzionamendua ikusiko dugu. Horretarako, beharrezkoa da Euskadiko liburutegien saren alta emanda egotea. Liburutegiaren webgunean sartuko gara. Bilatzailea erabili dezakezu nahi dugun liburu aurkitzeko. Nahi dut sakatuko dugu eta agertu zaigun auki berrian txartelaren zenbakia eta gure kakoa sartuko ditugu. Gogoratu, Euskadiko irakurketa publikoko saren erabiltzen dituzun berberak dira. Deskargatu sakatuko dugu. Fitxategi txiki bat deskargatuko da. ACSM luzapenarekin. Kontuan izan, online irakurtzari ez diogu emango. Liburua Pocketbooken irakurtzeko unea da. ACSM fitxategi hori ez da liburu bera, deskargatzeko giltza baizik. Goiko menuan klik egin eta fitxategiak aukerara joango gara. Deskargak edo download aukeratuko dugu, tabletaren arabera. ACSM fitxategia lokalizatuko dugu. Liburuaren izenburua eta luzapena izango duten fitxategia sakatuko dugu. Liburua deskargatzen hasiko gara. Liburua deskargatzeko prozesua amaitu ondoren, aplikazioan kargatuta egongo da eta irakurtzeko prest izango dugu. Erlaxatzeko eta liburuan batez gozatzeko unea da. Azken bi aholku, Pocketbooken barruan erabili sepia koloreko ondoa eta serif motako iturri bat ikusmena ahalik eta gehien deskantsatzeko. Liburutegiko gakoak funtzionatzen ez badizu, pasa zaitez zure liburutegitik segundu batean emango dizute. Bideoa gustatu bazaizu, eman dizu gustuko du eta arpidetu zaitez gure kanalera tutoretza gehiagotarako. Hurrengora arte!